Kaixo, nire izena Ander da, BC Materials zentroan lan egiten dut, eta gaur materialei buruz hitz egingo dugu. Zehazki, material poroetxei buruz hitz egingo dugu, baina, lehenik eta behin, esperimentua hasiko dugu pixka bat motela delako. Bale? Orduan, zer egingo dut? Hemen, material porotxo bat daukagu, eta pote hauetan sartuko dut. Hiru pote hauetan, pixkatxo bat sartuko dut, eta ikusi dezakezuen moduan, hiru bote hauek beste eskuan ditudan bote berdinak dira. Hau da, kolore berdinak dute, zer dira, hau hiru kolore hauek. Orain, material porotxu hori hartuko dut, eta potetan ere sartuko dut. Bale, pizkatxo bat bakoitzean sartuz. Bale. Eta orain, pizkatxo bat mugituko dugu gure hautsa edo partikulak potearen zehar mugitzeko. Hau da, guztiak hartuko ditut eta mugituko ditut. Hirurak batera, mugituz. Ikusi dezakezue pixka bat koloreak aldatu direla, bale? Eta dain berdina beste hirurekin. Bale. Eta berriz ere ikusi dezakezue koloreak aldatu egin direla. Ondo da. Orain, hemen zentrifugan sartuko ditut eta pizkatxo bat itxoin beharko dugu. Horregatik, zentrifuga lan egiten duen bitartean, nik zer gertatzen ari den kontatuko dizuet. Vale. Kontuz pizkatxo batekin, hau sartu behar dugu, eta listo. Vale. Bueno. Vale. Material porotxuak, zer diren jakiteko, lehenik eta behin, jakin behar dugu, zer den, edo zergatik porotxuak diren. Material porotxuak, haien barnean, poroak dituzte. Eta horregatik gauzak haien barnean sartu aldira. Guk koloranteekin egingo dugu edo lan egiten ari gara, zergatik? Gure ohiko bizitzan nahiko arriskutsuak direlako. Hau da, normalean, arropak egiteko industriak koloranteak erabiltzen ditu, eta kolorante hauek uretara botatzen ditu. Eta orduan, bertan uretan, nahiko oso kutsatzaileak dira, animaliak, landareak eta horrelako gauzak dainatuz. Orduan, baina, hobeto ulertzeko txampuei buruz hitz egingo dugu. Bale, ikusten dezakezuen moduan, txampu guztiak pila sustantziak edo molekulak dituzte. Bale? Eta sustantzia hauek baita ere nahiko arriskutsuak dira. Eta hauek harrapatu nahi behar ditugu. Hauetako adibide bat dugu hemen. Parabenotan. Parabenoak uretan ureretara heltzean disruptore endokrinoak bezala lan egiten dute. Hau da, zer animaletan sartzen dira eta hauen biologia aldatzen dute. Honen zer gertatzen da hau ematean? Pues adibidez, igeletan. Igelak parabenoak hartuz gero, igel hembrak gehiago ateratzen dira mutilak baino. Eta noski, hau baz, arrisku handia da naturarako. Orduan, guk gure zentroan, BC material zentroan, zer egiten ditugu material porotxuak edo MOF. Hauek zer dira? Partikula organikoak, adibidez karbonoak, eta molekula ez organikoak, lotzen dituzten molekulak dira. Hemen, palito hauetan, izango ditugu molekula organikoak, eta linker edo nodo moduan partikula metalikoak ditugu. Zein da hauen gauza? Ze partikula metalikoak eta ez metalikoak aldatu nahi ditugu guk nahi dugun moduan. Eta modu honetan, adibidez, eragin dezakegu poruak aldatzea. Poru handiagoak, txikiagoak sortu ditzakegu. Guk erabili ditugun bi material hauek poro guztiz ezberdinak dituzte. Material horia poru handia adirak ditu, eta material txuria berriz poru txikiak ditu. Zer gertatuko da orduan? Guk erabili ditugun hiru koloranteak
baita ere molekula ezberdinak dira. Batzuk molekula handiagoak dira eta beste batzuk molekula txikiagoak. Orduan, guk gure material porotxua sortzean zer gertatuko da? Material porotxua, kutsatzailearen molekulak txikiak badira, oso erraz sartuko dira gure material porotxuaren barnean eta enlace kimikoen bidez materialak harrapatuko ditu. Orduan, bere barnean geratuko dira. Baina, berriz ere, molekula handiak baditugu, hauek, asko zailagoa sartuko dira, edo, asko zailagoa sartuko dira, edo, ez dira sartuko. Orduan, kutsatzaile hori material honekin ezingo dugu harrapatu. Bale, orduan, hau, amaituko dugu, eta orain ikusiko dugu, zer gertatu den gure materialarekin. Ugoratzen baduzue, bi material porotxuak ditugu. Ezta? Bale. Lehenengoa zein da. Lehenengoa, material horia, zer egin du? Ba, partikula edo kutsatzaile guztiak harrapatu egin ditu eta bere barnean gorde egin du. Ikusi dezakezuen moduan, kolorantea lehen horia zen eta orain bere kolorea aldatu du. Eta gainera, erreferentzia moduan beste kolorantea, hasierako kolorantea hartzen badugu, bere kolorea guztiz aldatu egin da. Hemen, ur ona dugu eta bean kutsatzailea. Berriz ere, beste material poretsua aztertzen badugu, ikusiko dugu, ia-ia koloreak ez direla aldatu. Ikusi dezakezuen moduan. Zergatik, ba, kolorante hauen molekula guztiz ezberdinak direlako eta batzuk sartu direlako eta beste batzuk ez. Material txuri, material horia, molekula guztiak iaia harrapatu egin ditu eta gure ura garbitu egin du. Baina, material txuria, poro txikiagoak ditu eta gure materialak edo kutsatzaileak ez ditu harrapatu. Eta modu honetan, ba, gure zentruaren bidez, saiatu nahi dugu, ba hori, urak deskontaminatzea eta kutsatzaile guztiak harrapatzea. Eskerrik asko.